50 elkarrizketa baino gehiago egin eta gero, Alberto Barandiaran, Inigo Astiz eta Miren Rubio kazetariek ez duzu abusatuko liburua sortu dute. Euskal Herrian izandako Elizako pederastia kasuak jasotzen dituen lehendabizikoa. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongetorria. Eskerrik asko. Orduan, aitzindaria da liburu hau? Bai, aitzindaria da orain arte ez direlako olako kasuak sistematikoki aztertu eta ez delako olako lan bat egin argirateatzeko egondako hainbat eta hainbat kasu. Egia da, pederastiaen kasu orokorrean oso estalita egon dela, historian zehar, oso kontu zaharra da. Garai batean ez zitzailako behar zuen garrantzia ematen, beste garai batzuetan ez ezaguna zelako, Elizaren boterea handia zelako, eta alde horretatik ez da inoiz egin olako lanketa sistematiko bat lehen esan dudan bezala. Egia da azken urteotan, atea direla gaiak, batez ere 80ko hamarkadaren bukaeran estatu batuetan, da beste toki batzuetan hasi zirelako gaiak ateratzen, prentsan asko atera da, eta idea kasuak hainbat tokitan, gure inguruan ere bai, baina Euskal Herrian ez da inoiz ez idatzi, ez sakon aztertu, ez argira atera. Aitzindaria baino nik esango nuke dela liburu hasiera bat edo, seguru nago kasu gehiago argitatuko dira jendeak beste modu batez hitz egingo duela gaiari buruz, eta beharrezkoa delako, hori hor dago min bat da, eta jarraitutu hitz egiten seguru. Eta estalita egotea, hori zergaitik biktimak lotxa sentitzen dutelako, Elizak boterea zutela, edo guztiagatik, ez dakit? Guztiagatik. Berez, kontu hartu behar dugu, gai hauek duela oso gutxi arte ez direla publikoki ez aitortu, sexu abusoekin gertatu izan den bezala orokorrean. Intimitatean gertatutako gauza asko izan dira, botere ariketa bat dago tartean, behaz zaila izan da aitortzea, lotxagatik, beldurragatik, erruduntasun sentimentoagatik, baina gero, aparte hemen dago Elizaren boterea, eta Eliza boterea handia izan du, eta badu gaindik gaur egun gure inguruan. Orduan, oso errespetatua, oso boterea txua zen, egitura baten aurka egitea oso zaila zen. Are gehiago gainera kaso hauek gehienak adin txikikoi, adin gabei egiten zaie, eta behaz, oraindik jendea tresna gutxi godaka salatzeko, familie batzuetan saiatu izan dira eskutatzen, orduan, gauza asko ditu dute, hain zuzen ere, hau argira esateratzeko. Baina ez da izan kasu gutxi eman direlako? Ez. Guk behintzat azka pixkat egin dugu eta atea dira kasuak, eta dira seguramente uste genuna baino gehiago, eta askoz gehiago ongo dira isildu gelditu direnak, historian zehar egon direla badakigu. Beste munduko beste bazterretan egin dira lanak zehazki aztertzeko, egin dira egiaren batzordeak, eta kasu asko eta dira. Guk uste genuna, baina askoz gehiago. Eta gu seguro gaude, hau ez dela salbuespena izan. Eta nola sortu zen liburua egiteko ideia? Liburua egiteko ideia txinparta batek piztu zuen, batzutan gauzak olakoak izaten dira, eta Spotlight pelikulaekin sortu zen. Estatu Batuetan egindako pelikula bat, 2016an 2016 eta 2017ko Oscar saria jaso zuena, pelikula honenaren saria. Eta, pelikula kontatzen du kazetaritza lan bat, oso pelikula amerikar estiloko pelikula txukun bat da, oso aktore onak, gidoi oso garbia, gaiztoak eta txarra, eta onak, eta alde horretatik oso pelikula oso erraz ikusten den pelikula, eta pelikula kalitate honekoa. Guk ikusi genunean, guk kazetariak izan da, kazetaritzako olako gogo bat piztu zigunez, ea nun dagoen gure Spotlight, eta ni personalki konturatu nintzen pelikulak kontatzen zuen giroa ni bizi izan nuela gaztean nintzenean, lasai ikastetxean, Irunen. Orduan nahi berpiztu zidan, inoiz ahaztu gabeko pasadizo bat, nun tutore bat genuen,
berak hitz egiten zigula sexu harremanei buruz eta klasean normala ezen modu batez. Eta gaina gero eduki genuen berekin harreman bat etxe batean, ni beti izan duen kontzientzia eraso baten atarian egon nintzela. Gonbidatu gintulako bere oheran, bere logelan lo egitera, eta hori. Orduan, biktimaren kontzientzia izan gabe, ni banekien pelikulak kontatzen zuen hori, da, batzuetan kasualitatea izan zen, nor izan zen abusatu eta norrez, nire kasuan gertatu zen. Orduan, hor piztu zitzaidan zerbait idazteko garai hura gogoratzekoa. Eta hortik tiraka, gero tokatu zitzaigun, idatzi nun zutabe bat, berri egunkarian, kontu hau aipatuz eta desenteko jartzuna izan zuen, negan etorri zen jendia esanez ere abusatu izan zela, horra ginen pixkat idazten, eta Inigo Astiz eta Miren Rubiori ultzamarra bat eta bestea lesakarra, esan nien lagun handia dituelako, eta kazetari oso nadirelako, esan nien ni bakarrik ezin nula egin, da elkarrekin egingo genuen, da hortik sortu zen pixka liburua. Azkenean, helburua salatzea, ez? Bai, argira ateratzea. Batzuetan guk topatu ditugun biktimak, haien helburua edo haien gogo nagusia ez da salaketa bat jartzea, edo persona bat zigortzea, edo kartzela ematea. Haien nahi dute kontatu gertatu zaiena, onartuak izan, jendeak onar dezala bai hori egia da, hori abusu bat izan zen, eta gero batez ere, eta hori oso kuriosoa da, eta hori errepikatzen da askotan, esaten dute, eta beste jendeak ere jakin dezan, behaiek ez direla bakarrik izan. Zeratik, jende askotan sentitu delako oso bakarrik hori gertatu denean. Ez dira ausartu esatera, ez dira ausartu kontatzea, sentitzen dira gaina ahulak, ze beste batzu izai gertatutan eri bai, nizergatik, ze mezu txarrak eman dituen, besteak pentsatzeko, eta orduan jendeak sentitzen du oso bakarra da handiz. Eta orduan jendeak esan edu, niri horrek egin bazira beste batzu ere egin ziren. Hau kontatu, bestek ere jaten behar dute. Orduan, jende batez ere horregatik hitz egin nahi du. Orduan, liburuaren helburua hoiz izan da, pixka eta hotxa ematea jendeari, erakustea hau dela gauza sistemiko bat, ez dela kasu bakar batzuk, edo zagar ustelak, Elizak esaten duen bezala. Ez hau da, Eliza berak posible egin duen abuso kasu masibo batzuk, egon dira, ezkutatu dituenak, eta bere egitura beak, baina erraztu duena, zergatik hierarkia handia dagoelako, eta oso zaila delako iluntasuna handia dago gauzak gertatzeko moduan, erabakitzeko moduan, ez dago argi zer gertatzen den, bat esalatzen duenean, hartzabizpikoa hartzen du, egiten duen apaizakin. Eta horre guztia posibilitatu du guztia egote. Hori argi ateatzea importantea iruditzen zitzaigun. Eta horretarako nola kontatzen da liburuan, edo zer kontatzen da? Liburuan hainbat kasu kontatzen dira, batzuk ezaguna dira, atera direlako prentsan, Mendizabal bikario oiaren kasua, Donostiakoa, Gaztelueta eskolako abusuaena, Leioakoa, gero agertzen dira Bilboko Miserikordia etxekoa, agertzen da Ibarrako kasu bat, agertzen da Ondarroko kasu, hainbat kasu agertzen dira, batzuk oso zehaz kontatuta, eta beste batzuk lekukotasunen bidez, eta pixkate marraztuta ez da. Gero baita ere, elkarrizketa asko egin ditugu ez biktimekin zuzenen, baizik eta inguruan dabilen jendekin, bai apaizak, pedagogoak, psikologoak, epaileak, kanonistak zer gertatzen den, hori guztia bat persona batek salatzen duenetik dana bukatzen den arte zer gertatzen den, bidean zer gertatzen den, zergatik gertatzen den gauza, zergatik ez dien beste gauza batzu gertatzen. Orduan, eta gero, dago elkarrizketa bat, Munilla Donostiako gotzainari, iruditzen zitzaigulako importantea zela Elizaren ahotsa. Elizaren ahotsa badago liburuan, hainbat apaiz eta eriz gizon elkarrizketatu ditugu, baina Elizaren goi mailako arduradunen baten iritzi ere importante iruditzen zitzaigun. Azken finean, hori direlako benetako arduradunak ez, Eliza bezalako
egitura batean. Orduan, eman zigun elkarrizketa, bidali genizkion galdera batzuk idatziz, batzuk erantzun zituen beste batzuk ez, baina orokorrean uste dugu ekarpen interesgarria dela, oso gutxitan hitz egiten dutelako gotzainek eta kasu hau buruz, publikoki inoiz ez, eta alde horretatik ere guk uste dugu elkarrizketa badula garrantzia. Aberasgarria izan dela. Bai. Eta gero, kontatzerako orduan, anonimatoa mantentzen da, izenak estaltzen dira, edo nola... Denetarik, hori norberak erabaki du gehienetan. Jendea bere izena gordean mantentzean nahiago izan duna, eta orduan inizialak erabiltzen ditugu. Beste kasu batzutan jendeari zaioa jola bere izena emateko, eta horiek eman ditugu izenak. Beti ere errespetatu nahi izan dugu, eta hori kazeta izan nahiko izaten da, norbait babestu nahi balin baduzu, inizialak ematea, denetari dago. Iritsi zaigu garrantzitsuena ez dela kasu partikularrak, ez dela oso importante da, testu inguruan da ulerta hasten duelako batez ere mina eta hori, baina kontestua oso garrantzitsua dela. Orduan, biktimek ez ezik inguruaz hitz egiten duten kapitulo uste dugu ematen diotela, esplikazio bat ematen diotela gaiari talde hortatik ondo kontatzen duela pixkat horren inguruan dagoen guztia. Eta ze garaietako kasuak jasotzen dira? Daude 60ko hamarkadetik hasita gaur egun arte denetariko kasuak. 70ko kasuak, berandugo kasuak, gaur egungo kasuak, gaur egun salatu direnak, gertatuak 80 hamarkadak izan ziren, baina gaur egun salatuak eta argirata direnak, eta badira duela 5 urteko kasuak ere bai. Egia da, hori ere lehen uste dut aipatu dela, argira edo aitortzeko unea iristen denean urte batzuk pasagar izan dira, adin gabeen kasuak izan da. Eta orduan, askotan oso zaila da gaur atzo aurten gertatutako zerbait berehala ezaguna izatea. Askotan pasatzen dira urte batzuk, eta horregatik ditugu kaso gehiago 70 hamarkadako. Eta biktimaentzat ere honi buruz hitz egitea gogorra izango dela pentsatzen dut. Ze nolako elkarrizketak izan dira? Denetarik izan dira elkarrizketa batzuk grabagailoa piztu eta 4 ordu behiek hizketan etengabe galdeak egin behar izan gabe, dena bota dutelako bata bestearen ondotik, gazteluetako gurasoen kasua izan da, eta holaxe transmititu gaina liburuan, bakarrizketa bat bezala, bi persona arteko bakarrizketa bat dena kontatzen dutena, holaxe izan zelako elkarrizketa, 4 orduko elkarrizketa etengabea. Badira beste kasu batzuk zertzela direnak, arrankatu dutenak, gero gelditu, gero normalean jendaentzako ibaia askatzea bezala da. Azten da botatzen eta jendea oso ondo kokatua dakana eta ulertzen duzu gertatu den eta bere diskursoa badaka egina, eta beste jende batek ez, beste jende ez, ni ez naiz sentitu inoiz biktima, egin esaten zula egia da, hau gertatu zen da, eta esaten duzunagatik gainera egia da, eta hon denetarik dago. Normalean jendeak hau pasa duenak eta kontatu nahi duenak badaki hor daka gordeta eta badaki zemine indion, eta normalean eskatzen duenean, baita ere ez dut esaten sendatzen denik, baina kasu bat dago Mendizabalen kasua abusatu izan zen gaztearena. Ni beti esaten mutila, baina hogeita hamazazpi urte azka. Eta behar esaten du, duela oso urte gutxi arte, bazuen zimiko bat hor mine egiten ziona, eta guain gaur egun kontatu dunean itxi du ate hori. Eta, elkarrizketa egitea proposatzerakoan, lehendabiziko erantzuna edo jarrera zein izan zen, edo denetarik? Kasu honetan ere denetarik. Izan dira guregan etorri den jendea,
izan dira gu gehiengana joan eta ja lehenago kontatu, baina gurekin askoz gehiago, askoz zabalago ibili direnak, izan da negarrez ziren jendia, eta izan da behin galdetu, bigarren galdetu, hirugarren galdetu, eta zekila ezer, eta laugarren esan, egia da, bai, hauentxe gogatzen naiz, hau gertatu zela, eta ez herriko kontuak eta aipatu dituztenean, batzuek ez zioten bere garaian aparteko garrantzia eman, baina esaten dute, egia da, esaten duzunagatik, egia da, abusua da, eta hala gertatzen da, denok isildu ginen egon denetarik. Baina, bueno, gu oso pozik gaude, gu esaten dugu bukaeran, hau da izebergaren punta txiki bat beste gabe. Justo egin dugu horrela eta hasi dira ateratzen. Eta horrek erakusten digu, dakigun gutxiak erakusten dugu dagoenaren handia, asko dago, gu sistematikoki ez sartu ez gara zerrenda batzuen bila joan eta egin genezaken, baina gu esaten genuen, kasu batzuk kontatuta, testu ingurua kontatu daiteke eta asko dago, asko onda, eta mina handia dago gaina, eta mina hori batzuetan esaten digute, ezke hori aspaldiko kontua dira, ez mina gaur egungoa da, beraz gaur egungo kontua da. Eta gaur egungo kasuak ere, esan duzu. Baita ere. Orduan hori, liburu asko gehiago sortzeko ematen du, baina azkenean gaia kontatzea lortu egin du liburu bakar. Bueno, guk uste dugu gaia jarri dula mahai gainean. Eta orain arte ez dago liburu hitz egin. Ematen zuen hemen zela zer gertatu eta hori munila gotzaina behar esaten dugu. Galdetzen diogunean, zergatik zure ustez salatu dira kaso gutxien Euskal Herrian, da esan du, inozoa litzateke pentsatzea hemen kaso gutxi, beste toki batzuetan baino gutxi egon direla, badakigu ez direla gen. Zergatik ez da salatu? Eliza botere handia izan duelako, hori ere munilak onartzen du, gaur egun botere hori galtzen ari da puntu batian, eta horrek ekarri du jendeak beldurra galtzea salatzeari eta hori. Orduan, kaso gehiago direla eta badaudela ez dago zalantzarik. Baina, sexu abusu orokorrean gertatzen den bezala, ezin diozu beti biktimari eskatu beak egin dezan dena. Egin dezan urratsa, agertu dadin jende aurrean, salatu dezan, agertu dadin epaile batzuen aurrean, abokatu batzuen aurrean horre dakarren sufrimendu guztiarekin. Jarri behar dira beste baliabidea hori egiteko. Eta ebiaz, esan dut lehen ere, beste Irlandan, Estatu Batuetan, Australian, Alemanian, Holandan egin dira ikerketa batzordeak. Gaur da, antolatu dira mahai batzuk, espertoekin eta joan dira bila eta dituzte artxiboak, Eliza baditu artxiboak, gordeta dazka baino baditu zerrenda, joan dira argitaratzen eta inkluso anonimotasuna mantenduz, izenik eman gabe, baina eta dituzte zenbakiak esan dute. 2005 kaso izan diren, ez dakit zenbat urte eta zenbat urten artean. 4.000 kaso izan ziren, ez dakit zen. Eta normalean jokatu zen horrela eta Eliza barkamen eskatu du, egin du reparazioa, kasu batzuetan kompensazioak egon dira. Hori egiten ez baldin bada, biktimari dena eskatzea oso zaila da. Eta orduan, hori egiten ez baldin bada eta kentzen ez baldin bazaio estigma hori, kasu hauei, oso zaila izango da argira ateratzea modu sistematikoz. Eta kasu honetan, Elizarekin hitz egiterakoan, ze nolako jarrera izan dute? Bueno, lehen esan dizute, Eliz gizon batzuekin, ondo, parte hartu nahi izan dute, aitortu dute gertatutako gauza batzuk, ez beraiek indakoak, eta orokorrean beraiek ezagututakoak, onartute beste gari batean gaizki jokatu Eliza, eta alde hortatik, gotzainarekin ere bai, gutxienez elkarrezketa eman zigun, eta itxi egin zuen, baina Eliza ez da bakarrik arduradunak, dira fededunak ere bai, eta fededunak askoen artean badago oraindik erresistentzia handi bat hau hartzeko. Badago jarrera bat ez hauek datoz Elizaren kontra hitz egitera, Eliza zikintzera, eta Eliza beste gauza batzu dira, beste gauza askoz gehiago dira, gauza hon asko egin ditu Elizak, eta hori. Eta orduan erresistentzia bat dago, ezta? Ezagatik bakarrik Eliza, ezagatik ez duzu begiratzen historia batzuk, gizartean gertatzen da, behirasa gertatzen da sexu abusuekin, emakumeen kontra, eta hori guztia egia da, eta hori guztia salatu behar da. Horrek ez du esan nahi horregatik hori salatzeatik bestea ez dela salatu behar. Eta Elizak izan du paper handi bat eta botere handi bat herri honetan, da nire
badagokiola hori guztia aitortzea, eta hori fededunek ere onartu behar dute, hau ez dela Elizaren kontrako ez liburu bat, ez kanpaina bat, ez ezer, biktimak izan dira Eliza barruko jendea gehienetan, harremana izan dutelako apaizekin edo fraidekin edo hori, baina onartu behar dute, hau guztia ez bada ondo kontatzen, ez bada garbitzen, oso zaila izango dela, nire ustez, Elizak aurrera begira etorkizun duin bat izatea. Orain dela hilabete batzuk atera zenuten liburua, eta zenolako erantzuna jaso duzue? Komunikabide askotan atera da, jendeak, irakurri duen jendeak oso eskertuta, irakurri duenagatik. Egia da, liburu zaila dela, ez dela erraza irakurtzeko. Gure ustez, gu saiatu gara hortan bintzat, morborik ezaka bat ere, saiatu gara oso zintzuak izaten, txukunak izaten, da garbiak izaten kontatzerakoan, bat ere espanturik gabe, kontatzen da gertatu dena, eta biktimek eta esan duten bezala, eta alde hortatik, saiatu gara, kazetaritza liburu petoa da, ez da beste misterioa. Orduan, harrera ona, gustatuko litzaioke gehiago zabaldu izan baliz, aurkezpen gehiago izan balia ere, eta hori, berendik gai kostatzen den gai bada, hori badakigu, eta, horiek beharko dira olako urrats gehiago, beharko dira biktima gehiago atera, beharko da Elizak beste modu batez hitz egin gaiari buruz, eta izan da dira lehen urratsa. Lehen esan duzu, elkarrizketak egiterakoan batzuk ez zirela kontziente birgogoratzen hasi arte egoera batzuk ere bizi izan zituztela. Baina ere, ba al daude justiziara ailegatu diren kasuak? Oso gutxi, baina adibidez laster, hurrengo hilabetetan erabaki beharko da Gazteluetako kasua, Leioako Opus-Deiko ikastetxe bateko kasua, eta epaiketa laster egitekoa da. Baina oso kasu gutxi iristen dira, badago lehen aipatu ditudan kontuak, bai lotxa jartzeko momentuan, bide errezik ez, gero kasu hauek preskribitzen dira, pasa uste 15 urte direla, beraz, 30 urte bete baino lehen hau jarri behar da zelak, eta ondoren jarrizkero, baina ezin da iritsi epaiketara, eta hori gertatu zen Mendizabalen kasuan, salatutako gizona joan zen, abusatutako gaztea persona joan zen salaketa jartzera, eta hartu zioten lekukutasun, esan zioten artxibatu egin behar zituzta, preskributa zegoelako. Orduan, oso zaila da iristea epaiketa batera, eta batzuetan jendeak ere ez du hori nahi, ez du iritsi nahi epaiketa batera horrek dakarren esposizio publikoarekin, zigorrarekin, eta liburuan aipatzen da, oso kontu interesgarria eta da justizia restauratiboaren aukera, hau da. Ez dadin egon behar epaiketa bat lekukotza publikoarekin eta hori guztiarekin, baizik eta biktima aitortza eta reparazioa emango dion justizia bat. Eta hortako askoz errazagoa da bi aldeek aurkeztea behien bertsioa, frogatzen baldin bada onartzea biktimaren mina eta egindako kaltea, barkamen publiko eskatzea eta reparazio bat proposatzea, hori beste bortizkeria kasuetan ere hola jokatzen da askotan. Baina horrek eskatzen du, Elizak kontzientzia bat hartzea honetaz, jartzea bidea hortarako eta beste giro bat, orain arte ez dagoena. Horrelako proiektuak erreparazio horretan ere laguntza ematen dute. Hala izatea gustatuko litzaigu. Bai, azkenean babes hori ez, biktimen hori ez daudela bakarrik lehen esan duzuna. Bai, hori sentitzen dute haiek, eta alde horretatik oso eskartuta izaten dira, horako gauzak ateratzen diren. Nun aurkitu dezakegu liburua? Liburu dendetan,
Euskarazko Elkar argitaletxeak argitaratutako liburua, beraz, liburuetan dago, noski dago liburutegietan bai, liburutegi publikoetan, eta hori, eskura Euskal Herri osoan. Eta gehiago jakiteko, bueno, liburua irakurri dezakegu, ez? Bai, liburuan gauza asko ateratzen dira, gero atea dira, egia esan da ez da asko atera, espainolez ere ez dago informazio asko, ingelesez badago, frantsesez ere badaude liburuak oso interesgarriak duela urte batzuk atea direnak, azken 5-10 urtetan ingeles eta frantses atea dira oso interesgarriak. Gaztelaniaz ez dago asko, euskaraz bakarra, baina, bueno, nik uste dut inork interesei balu liburuan pixkat murgildu ezkero topatuko ditu beste aukera batzuk intereseko gauza bat topatzeko. Jo, begira, ere euskeraz, bueno, aportazio bat da arlo ezberdin askotan, eta mai gainean jartzea behintzat ez, lehen esan duzun moduan, eta oraindik gaia mamitsua dela. Bai, hori da. Mila esker tartetxo hau egoteagatik gurekin, eta ongi izan. Eskerrik asko.